Lehen da bizikoa, Amerika segundotan. Gaur, da sortzen legoak nahi da. Baina, guain dela gutxi 13 urte baitzitu. 13 urtekin, 163 kilo jasota dago mutil hau. 163 kiloko jasota dago. Venga, Urdas! Bigarrena, 47 segundotan. Minutu bat. Laugarrenaren bila. Minutu terdi. Apa, Urdas! Oide jasoaldi hoi. Lau jasoaldi mandakoa. 108 kiloko kuadroari. Bat eta 45. Eta boskararen bila. Oidek sasoi hoi. Venga, Urdas! Boskarrena. Boskarrena emango. Eta debo pizkoak zora uzai gainean. Bost jaso aldi bikainak. Segidan, Josetxo.